Eta gaurkoan, astelenero bezala, kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, gaurkoan hemendik nahiko gertu dagoen herri bateko futbolareto, talde bateko jokalari ospetsua izanen dugu, Roberto Martil, Magna Agurpeako jokalari. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Xala telebistara. Mila esker. Azaldi guzu, Roberto, noiz iritsi zinen futbolaretora, kirol moduan praktikatzera? Txikitatik ez, 6 urtekin hasi nintzen sotan ez, aurre guztiak ia jokatzen dute sotan eta horrela ez, pixkanaka, ailegatu nintzen taldeari. Izan zenuen beste kirolen bat praktikatzeko aukera, futbolareta zaintzaren badakigu ez, haurtzaroan hor jokatzen dira milaka kirol eta gero batekin gelditzen zara ez? Egiten nire baita ere karate ez. Nire aita da karate irakaslea eta txikitetik biak egiten, baina 17 urtekin utzi nuen karate eta zentratu zinen honetan. Baita ere pelota, baina zidan nire aita 3 egun egon nintzela eta eskun mina nukanean eta utzi nuen. Osongi. Beraz ja, Magna Agurpean urte asko ez? Nara matzatzu, 6 urtekin hasi baldin bazinen? Bai, gero 18 urtekin joan nintzen Salauera, bigarren mailara jokatzera, eta egon nintzen urte bat, gero buelta egin nuen Lizarrara, eta beste urte bat egon nintzen, eta gero ja 20 urtekin buelta nintzen lehen mailara. Osongi, Magna Agurpea, ezagutzen dugu nahiko ez, ospetsua da Nafarroa mailan eta Espainia mailan baita ere, ze mailatan zaudete orain, ze kategorian, nola dijoa denboraldia, azaldu guzu pixka bat, nire zelos adituak kiroletan esan dizulen. Orain dela 18 urte, dago lehen biziko mailan, dira gara oso onak. Bai, dago mailari gorenean, bai, hori da. Eta oso ongi egoaz, beti egote gara 8 barruan. Lehen 8 barruan. Eta nahiko ongi egoaz. Orain 7garrenak. Eta nola da denboraldia? Gusten da ez, horre oso ongi moldatzen zaretela, esan dute ez da, erresa izanen olako maila batean lehen 8 artean egotea. Gehiegi, lesio gehiegi egon dira denboraldi honetan. Nahiko ongi egoaz. Oso ongi. Lehen mailan zaudetela aipatu duzu, baina konta eguzuzuk ze postutan jokatzen duzu hori, aldatu duzu noizbait edo ja urte esentea aramatzazu postu berean? Postu atzean gehieneki, baina areto futbolean ez da futbol bezala ez. Postu jokatzen duzu kanpo de todo, no? Bai, pixka bat denetarik, ez? Hori jokuaren arabera. Bai, futbolean atzelaria ez du igotzen ia zer, eta baina areto futbolean mugitzen zara asko zoa. Gehiago, ez? Bai. Oso ongi. Bestalde, nortzuk osatzen duzue talde hau? Zeintzuk zaudete, zen horre ikusi dut pixka bat plantillan denetarik duzuela, ez? Irurtzundarra da taldea, baina... 12 gara, Irurtzunetik 3 godez, atezain bat, hasier, Dani Saldisek dela 20 urte eta oso ona dela baita, eta ni. Gero dago kapitaina, Eseberri, dela ikono bat Espainien guztian, eta gero dakagu japones bat, gero beste brasildarra, eta gero Madriletik 3 daude, katalan bat. Beraz nahiko nahasketa, ez? Pixka bat denetarik. Oso ongi. Partiduei begira nola egiten dituzue? Etxean jokatzen duzue asteburu bat eta hurrengoa kanpoan edo nola antolatzen zarete?
jokatzen dugu ostrialetan beti, 8:30 anaitasunan, eta gero jokatzen dugu Murtzian 3 talde daude, gero Tuteran, Zaragoza, Espainiatik. Pixoa denetarik, ez? Eta nola da, izan duzue noiz baita ibiez Espainiatik ateratzeko aukera? Kanpora... Ez, beti jokatu dugu, eta bakarrik lehenengoa txapelduna jokatzen du gero Champions bezala. Europan. Bero guk ez dugu maila hori horrein iritsi. Nola da zuentzako kanpora ateratzaren ikasten da? Kanpora ateratzen zarenean beste, norgehiagoka batzuk egiten dituzunean beste talde batzuekin, ikasten da, alde horretatik? Bai. Beti ikasten duzu egunero eta jokatzen duzunean beste aurkari batekin, beti fijatzen zara pixka bat nola jokatzen duten eta beti ikasten duzu. Ikasten da, ez? Beti bestela etxekoa ikusita badakizu zer den, ez? Hori da. Osongi. Dena den xarma berezia dauka Magna Gurpea taldeak, ez zenbat urte aipatu diazun lehen mailan eta herriko talde bat izanik, ez? Gainera Irurtzun, badakigu neko herri ez da oso txikia, baina ez da ere oso handia horrelako arrakasta bat izateko, ez? Zer du taldeak? Nik beti esaten dut berdina, ez? Hor dago Trinitatea, mendi bat, eta Irurtzun guztiak igotzen gara eta hor dago fuente bat edateko eta... Hortik edaten den ura? Nik uste indarra ematen dugula egotea hori. Bueno, bestalde batetik, taldea asko aldatu da, zuk zenbat urte daramatzaztu. 6 urtekin hasi zinen txikitan, baina lehen mailan zenbat denbora daramazu? Bederatzi urte. Bederatzi urte hauetan ze asko aldatu da. Asko. Jende asko pasa da, joan etorri. Orain dela bederatzi urte, zegoen, denok geukan beste burbuja bat, ez? Diru asko zegoen eta Magna ere zeukan beste presupuesto bat, eta lehen daukagu Internacional Brasil, Internacional Espainiako da baita, beste internacional ziren, ez? Eta orain ez, orain daukagu beste proiektu bat, ez? Daukagu jendea 20 urtekin egin behar dela, eta oso pozik daude orain proiektu honekin, eta desberdina da, beste objektiboak daukagu, baina oso pozik eta jende asko pasatu da eta denetarik egon da. Dena entzu, hori Irurtzundarra izan da, ez? Hor herrian egon da eta xarma berezia izanen da, ez? Hainbeste lortzea eta herriko taldea izan da, ez? Zuentzako izango da zerbait berezia. Oso polita, ez? Zerbait ikusi duzula nik... Txikitatik, claro. Ez 6 urtekin hasi nintzen, baina 2 urtekin ja negoen ikusten eta nire aita beti... Ara eramaten zintuen, ez? Partidak ikustera. Profesionalki gainera honetaz bizitzeko aukera duzu, beraz alde horretatik ere pozik, ez? Oso pozik, ez. Aukera bat oso handia da, ez. Gainera orain daude problema asko, ez. Denok daukagu lagunak, ez. Langabeziak eta aukera bat daukagu guk, ez. Lan egiteko eta gainera gustatzen zaizun kirol batean, ez? Ez dela gutxi. Osongi. Nora irista gustatuko zitzaizun zuri eta baita aldeari? Baduzue helburu finkorik? Bueno, apirilean jokatu, maiatzean jokatu behar dugu final bat, eta hori dela gehiegi guretzat. Kopa del Reiren finala, ez. 18 urte hauetan sota jokatu du final bakarra, ez. Eta izan zen 2010. Eta orain beste final bat da... Hartzen duzue gogotsu, ez? Bai, eta... Nun jokatuko duzue maiatzean? Guadalajaran. Eta noren aurka? El Pozoen kontra.
Eta ze, modu berezen ari zarete prestatzen partidu hori? Oraindik ez, ligan gaude eta beste objektibo daude, baina bai, daukagula hor pixka bat beti... Mima hondiz ez, prestatzen ari zarete eta irabazten baduzue, ba? Bai, El Pozo da el rival garrantzitsua, baina guk egingo dugu gure partidua eta... Ea, ez partzen den. Osongi. Entrenamenduei begira eta nola entolatzen zarete? Egunero entrenatzen duzue eta ze entrenamendu egiten dituzue? Astean zehar? Egunero egiten dugu, astelehenean agian egiten dugu pixka bat, lehenengo eguna da mugitzeko pixka bat, gero asteartean eta asteazkena kaina sartzen digute, eta gero ostegunean ostiralean jokatzen badugu, ostegunean egiten dugu pixka estrategia, pixka bat portero jugador, eta ostiralean entrenatzen dugu baita goizean eta arratsaldean partidua ez, pixka da txarla eta beti da lasaiago, bai. Osongi, miresten duzun kirolaririk badaukazu, hainbeste urte futbolaretoan aritu eta gero norbaitola baduzu buruan pentsatuz jo, niri horrelakoa izatea gustatuko litzaidake edo ez dakit bere kirolari modu hori pixkat jarraitzen duzu? Ez daukat bat txikitatik ez baino, nik orain berekin nago egunero eta Eseberri dauka ia 40 urte eta izan da internazionala, jokatu du dauka 2 Eurokopa, eta mundiala jokatu du, eta pixka da referentea da, logo baita ere daukat Roger Federer, tenista oso gustukoa naiz, Martínez Irujo nire eta behin oso gustukoa da, eta jente horrelakoa gustatzen zait. Osongi, beste kirolik praktikatzen duzu gaur egun, futbol aretoaz gain? Orain, denboran ez, baina gero bukatzen dugunean daukago 2 hilabete horrela eta asko gustatzen zait mendira joan, korrika egin mendian, neskarekin edo lagunekin oso gustukoa dut. Osongi, Roberto, mila esker, Xalda Telebistan izategatik, ea sortea duzuen kopako partidu horretan eta irabazten duzuen, eta ongi segi, Irurtzun aldetik. Muy bien. Mila esker. Mila esker.